Zenbait aditz lokuzio nor nori nork saileko gisa erabiltzen dira. Agur egin diot eta alde egin dut. Enuen gogorik berarekin hitz egiteko. Ez diezu kasurik egin hortaz? Lehen lagun mina zineten? Eskola garaian bai, laguna ginen. Baina gero egin zidanak mina eman zidan. Zer egin zizun ba? Barre egin zizun? Izek egin zizun? Ez, herri eta egin zidan, muixo eman iolako. Arralo bola, zuk ere besterik gabe muixo ematea? Besterik gabe diozu. Elkarri begira egon ginen eta pentsatu nuen, ba... Zuk pentsatu? Noiztik pentsatzen duzu koldo? Eta arrez geroztik, ez diozu otxegin. Ez, beldur handia diot haren aserreari. Antzi ez badu, enbarazu egingo dio buruan oroitzapenak. Beraz, elkarrekin lehenbailen hitz egitea izango duzu honena. Berak, bere burua askatzeko eta zuk beldurra usatzeko. Bai, ziur aski arrazoi izango duzu. Baina hotxe egiten badiot eta zer nahi dudan esan, beldur naiz ez ote didan barre egingo. Utzi elkarretaratzea gure esku. Hala ere, aditz lokuzio horietako batzuek, tu atzizkiaz baliatuz eratutako beste aldaera batzuk dauzkate. Eta horiekin, nor-nork erabili behar da. Agurtu eta alde egin dut. Enuen gogorik berarekin hitz egiteko. Ez diozu kasurik egin hortaz? Lehen lagun mina zineten? Eskola garaian bai, laguna ginen. Baina gero egin zidanak benetan mindu ninduen. Zer egin zizun ba? Barre egin zizun? Izeka egin zizun? Ez, herri eta egin zidan muxu eman iolako. Arrezkeroztik gorrotatzen dut. Badirudi, aditz lokuzioen kasuan izena bera hartzen dela objektutzat. Hortaz, tu atzizkia hartzean, objektua, izena, desagertu egiten denez, nor-nork saileko laguntzailea erabiltzen da.